Bueno, ongi etorri beste bideo batera. Gaur merkatuaren inguruan hitz egin behar dugu, ze azken orduetan, azken egunetan, nahiko albiste irten dira, nahiko izen, eta orain arte lasaitasuna egon da, baina jada badoa pixka bat forma hartzen uda hau, ez? Hori da, aurreko denboraldi saia alde batera utziko do, gure, notak edo sailkapenak ditugu eta gaurkoan, datorren urteko oraintxe denboraldia datorren buruzko azkenengo berrisekin gatoz, ez? Aste nahiko berri atera dira aste hontan. Asteko nahi bozu algerazi ja Mateo Moretok ateratako azkenengo berrisekin, ze Reala, hiru profil ezberdin bilatzen ari da. Zeintzuk dira? Esango genuke hiru lehentasun dituela, Mateo Moretok atzo azaldu zuen bezala. Lehena izango zen zentral bat, defentsa bat, bai fitxaketa moduan edo lagapen moduan, Premierrekoa izango zela adierazi zuen, eta alternatiba gisa edo alternatiba moduan Omar Alderete, Getafeko jokalaria egongo zen hor. Claro, hemen, ulergarria da Realak defentsa bat aurkitu nahi izatea, baina ez dakigu zer gertatuko den oraindik Nayef Aguerrekin. Hori da, ez dakigu iazko formula berdina errepikatuko duan ala ez. Ez dakigu, nahi Fager bera dan ala ez. Bilatzen ari, diazen jokalaria. Baina nik uste baietz, bete biharreko posizio bat da. Batez ere, Jon Martin formatzeko, esperientzia pixkat duen jokalari bat behar dozu, baina kontu zibilia zera, ze nik uste ezin duala jokalari horrek Jon Martinen progresio hori oztopatu. Orduan Bai, izan eta beharko litzateke erdibideko zoze. Bai, eta gainera, aipatu beharra dago, Naif Aguerrek ekainaren 30 arte duela kontratua Realarekin, lagapen moduan, baina oraindik Realak ez duela ezer esan, ez du ezer komunikatu, eta beste hainbat taldek bai agurtu dute jada beraien lagapenak, bai sare sozialetan eta bai komunikabidetan, baina Realak oraindik ezer ez du esan, eta agian bai ari dira lanean, ikusteko hurrengo denboraldirako ze formula erabili al daitekeen, errepikatu daitekeen edo ez? Gero, Mateo Moretok adierazi zuen ere, beste profil bat aurkitzen saiatzen ari direla zelaier dirako, ez, Markel? Bai, kasu honetan, fisikoagoa dan pivote bat, ez? Azkenengo urtietan ez dugu horrelako, profil hontako jokalariren bat ikusi realian. Usteot, azkenengo urtietan, bai Zurutuza, bai Xabi Prieto, bai Asieri Aramendi, Markel Bergara, danak, fisikoengatik behintzat ez genitxun nabarmenduko ez, baina nik uste biharrezkoa ez dala, baina ondo etorriko litzatekela, azkenean faltan profil bat da, baina urko dakau, agian postu hori bete dezaken jokalaria dala, ez? Claro, hemen galdera da, ea urko hartu dezakegun jokalari fisiko hori moduan, ez? Zuk esan duzun bezala, Hori da. azken urteetan zubietatik irten diren jokalariak ez genituzke nabarmenduko fisikoaren gatik, ez? Beti Hori da. baloiarekin trebeak izan dira, teknika hori izan dute, baina fisikoki ez ditugu nabarmenduko, eta orduan agian hemen Sergio Francisco beste zerbait bilatzen ari da, ez? Sansen egia da, Alex Lebarbier bezalako jokalari bat dagoela, Mm. orain, Tomi Carbonellen atzetik, baina ikusiko dugu ea merkatuan lehentasun bat den, ez? Hori? Gainera, kontuan hartu behar dozu, aurten, bi edo hiru jokalari geixo izango dituela Realak zelai erdixan alde batetik Jon Gorrotxategi, momentuz, bestetik Urkoren buelta, eta Mikel Goti. Osea, hiru jokalari, geixo izango ditu, eta ikusiko duean nor jongo dan, pivote fisiko posible hau etortzeko, ez? Orduan, hori ere, kontuan hartzeko gauza bat da. Hori da, eta overbooking hau ez, bai, erdiz, zelai erdian, eta bai aurrean eman daiteke erasoan, ez? Ze Mateo Moretuk esan zuen beste profil bat topatzen ari direla bai, kasu honetan bandan jokatu dezakeena galean edo puntan aurrean, ez? Eta hemen, klaro, zalantza sortzen dit, ze azkenean Mikel Oyarzabal dago, Horri Oskarson, gero Sadik, momentuz, Sadik dago, Mari Eskurrena dago, Karrikaburu dator bueltan, Carlos Fernández ere Carlos bai. Fernández, Orduan, bai, jokalari horietatik asko
joan egin beharko dira, eta Reala beste profil bat topatzen ari bada postu horretan jokatzeko, horren nahi du esan, zerbait falta dela, ez? Bai, gainera, horrek erakusten digu, bueno, denboraldi hasi aurretik nik uste argi geratu beharko litzatekeela, Mikel Oyarzabalen postua, bueno, datorren denboraldirako, ez? Ze eskuin hegalean hasten badu denboraldia eta denboraldi osoa bertan egongo bada, ondo. Baina ikusi dugu adibidez aste honetan Espainiako selekzioarekin, hori, oso ondo jokatu dala bederatzi bezala, ez? Falso bederatzi bezala, Hoi da. batzuentzat. Baina, osea, ikusiko dugu beharrezkoa dan ala ez. Nik uste ezker hegalean beharrezkoagoa dala punta baino. Bai, Sergio Francisco esan zuen, oraindik pendiente de daukala Mikel Oyarzabalekin hitz egitea, eta nik uste dut horrek baldintzatu dezakela, merkatuko Bai, planifikazioa, hitzaldi horrek, azkenean, biek jakin behar dute ze sentsazio dagoen, nola ikusten duten elkar, eta orduan, azkenean horrek baldintzatu dezake hartu behar diren erabakiak. Eta ondoren, hau Mateo Moretok ez zuen atzo azaldu, baina beste izen bat atera da azken orduetan edo azken egunetan, Alex Morenorena da. bai, Aston Villako jokalaria, Realeko radarian ere dagoala jakin dugu aste honetan. Eta nire ustez, arraro xamara ez, kasu honetan, bai haien edo bai Javi López, utzita kanpora joan barko litzateke, eta ez diot zentzu askorik ikusten Javi López utzita bidaltzari, ze azkenean 8 milioi inbertitu dituzu jokalariaren ganatik, eta hori, jarraikortasun pixkat izaterako orduan utzita bidaltzea erabakitzen baduzu, azkenean moztu itxen dozu, ez? Bai, nik uste dut Alex Moreno izan daitekeela Realak egiten duen fitxaketan moduko bat, azkenean jokalariak esperientzia dauka, Hmm. kontratu amaitzen du, Premier Leaguetik dator, eta orduan bai izan daiteke fitxaketa mota hori, baina ez diot ikusten zentzu gehiegi zuk esaten duzunari, ez? Esker hegalean Javi López eta haien daude, nik uste dut haien Hori da. lagata ez dela jungo, eta Javi Lópezi ere bigarren urtean aukera eman behar zaiola erakusteko lehenengoan ez duena erakutzi, ez? Azkenean orain Javi López lagata bidaltzen badugu, eske ez diot Bai, zentzurik ikusten, orduan fitxaketa hau bai iruditzen zaidala zailagoa. bai, batez ere zaila, edo behintzat ez dutelako imaginatzen haien Realetik kanpo, ez? Naiz eta, Javi Lópezek progresio handiago edo margen handixagoa izan. Orduan, ikusiko dugu nola, nola aurrerantzian nola dixen kontu hau, baina nik uste momentu hontan esker laterala, naiz eta, maila oso handixa ez izan, itxita dauzen postuetako bat dela. Bai, ikusiko dugu eta aipatu beharra ere, naiz eta izen hauek agertu, azken orduetan merkatua orain arte nahiko lasaia izaten ari dela, Hmm, uda nahiko lasaia orain arte, eta egia da, hemendik aurrera mugimendu egon daitekeela, ez? Pentsatzen dut iazko lehenengo fitxaketa Sergio Gomez izan zela, baina ustail erdialdean heldu zela, bai, eta horrek esan nahi du, oraindik uztailaren lan asko amairuan, hori justo. da, lan asko dagoela egiteko aurretik. Nahi baduzu irteeretara joan gaitezke, jada Bai, fitxaketak alde batera utzita, ze hemen bai daude izen batzuk, ehuneko ehunean ez badaude, ehuneko laro eta emeretzian daudela. bai, irtera gogorra eta tristea benetan, baina badirudi ja Martin Zubimendi ja euneko unian Realetik kanpo daola. Pixkat hor nahiko joko arrarua dau, bai Arsenalen eta bai Madrilen, Madrid protagonista bezala izan da, ez? Ze batzuentzat ja euneko unian dauinda Arsenalekin, eta gero Xabi Alonsoren inguruan galdetzen diote, eta, karitak, ez? Esaten den bezala, karita hori jartze ditu. Orduan, ez dakigu bai Espainian edo bai Ingalaterra jongo dan, baina kanpoan daun jokalari bat bezala nik uste hartzu Realak ja. Bai, Madrilek esan dezakegu egin duela Mastantu Onoren antzekoa, ez? Jada Bai, jokalari batek akordio bat daukanean beste talde batekin, hor eskua sartu eta Xabi Alonsoren arma erabili, Martin Zubimendi bezalako jokalari bat eramateko. Hala bai, ere, gainera Xabi Alonsokin ikuste bere modus operandixa izango dela, ez? Ze azkenean, prestigio handixa duan jokalaria eta ontxe entrenatzailea da, eta, oso karta ona da.
Bai, proiektu berria, entrenatzaile berria, Hori joko da. aldetik modernoa, ez? Eta gainera, bueno, Atraktiboa, hori hori da. da, Zubimendirekin itxura hori baldin badauka bai jokatzeko moduan, bai realetik datorrela, ba, bueno, hori erabiliko dute. Hala ere, Fabrizio Romanok eta Londreseko kazetari garrantzitsuenek aipatzen dute berriz ere, behin da berriz, Arsenalekin eginda daukala, orain dela denboratik gainera, eta adostu zuena beteko duela, ez? Mm. Bere hitza eman zuela eta hori beteko duela. Orduan, Zubimendiren trama hau itxita moduan eman genezake, naiz eta albiste berriak atera egunero. Baina, hala Bai, ere eta beste izen bat daukagu. Sadik ere, kanpoan daola, bueno, dirudi, batez ere, bueno, kluba jakinarazi diolako, ba, bueno, berakin ez duela kontatzen, ez? Datorren urterako agian, Karrika bururen bueltakin, hirugarren delantero posible hori bezala izango dute, eta gainera, ba, hori, Oskarson eta Oyarzabalekin batera, ba, postu hori ere beteta ikusten dugu. Horregaitxik, bueno, harritu digu nahikotxo, punta hori bilatziaren kontua, ez? Ikusten dugulako agian ez dela beharrezkoa edo betetzeko dauan postu bat. Bai, batez ere, ba, bueno, zuk esaten duzun moduan, oraindik jokalari asko daudelako heltzeko, baina noski, Mm. uztailaren 7an aurre denboraldia hasten den egun horretan, ezin dira guztiak egon zubietan, ze gehiegi dira. Orduan lana lehenagotik egin behar da, erabakiak hartu behar dira, eta kasu honetan, Sarikila da komunikatu zaio, ez duela jarraituko Realean. Ze preziotan Gainera, salduko duen Realak? Ez dakigu. bai, 10 milioi euro bihar dira, bueno, ba, fitxaketa intzan inbertsio hori, ba, bueno, amortizatzeko ez, Mhm. baina nik uste altak egon baino lehenuo bajak egon behar dela, osea, egon behar diala, osea, que momentuz nik uste dela egon behar gerala, ze nahiko ez garbiketa, baina, bueno, 51 fitxa uste dut zeudela Realaren lehenengo talderako, orduan, ba, bueno, hori kriba edo hautaketa hori inbia da, ez? Bai, ez da izango erraza gestionatzeko, baina bueno, Bai, behintzat azken orduko edo azken egunetako izenak hauetxek dira, bai etorriko direnak, etorri aldirenak edo irtengo direnak, orduan jarraituko dugu beste ateratzen diren berriekin, egunerokoa jarraitzen saiatuko gara, baina bueno, informazioa beti pintzekin hartuta ze badakigu, ba bueno, interesak daudela medio eta horrek eta asko baldintzatu espekulazioak ere. dezakela. Orduan ikusiko dugu elkar berriz ere.